Apa, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gurekin dira, Asier etxeko Asier bat. Eta beste ere bai ia, ze ikusi izan zaitu Asierren ondoan behin baino gehiagotan. Asier, gizon homosexuala zarela esan dugu, baina hori azalpen nahiko simplea dela esaten duzu. Bai, bueno, azkenean gauza askok definitu dezake nor zaren eta nolakoa zaren, eta baita ere zure sexualitatea nola bizitzen duzun. Eta, bueno, nik gizon homosexuala naizela esaten dut, erreztasunagatik batez ere, ala da, baina egia da, ez dakit, norbaitek esaten didanean, zu gizonezko ala emakumezko bezala ikusten zara, niretzat pertsonalki ez dauka inbesterako garrantzirik. Ez dudalako ikusten non dagoen banaketa hori hain argi. Orduan, normalean ez dut gehiegi pentsatzen horri buruz, baina egia da, jende askorentzat oso garrantzitsua dela eta hori ezagutu eta errespetatu behar da. Oso ongi, Asier, gaurko gaia zutaz arro da. Zu semeaz arro gongo zara, noski? Oso arro. Oso arro. Guretzat oso naturala izan da, ez? Esan nahi, txikitatik ikusten genuen, bazegoela, bueno, pues hor, sexu identitatearekin, bueno, ez arrunta. Ez da nola esan, ez? Baina, bueno, hori, naturaltasunez hitz egin dugu etxean, naturaltasunez ikusi dugu etxean, errespetatu egin ditugu beti, inoiz ez dituzte entzunarako komentario iraingarriak, pues, genero identitateagatik edo arrazakeriagatik edo, eta arduan, guretzako pertsonak etxean dira pertsonak. Eta arduan, guretzako Asier da, Asier, egia da, ez da Asier homosexuala edo Asier heterosexuala edo bisexuala edo beste zer da, Asier pertsona. Eta horra tratatu izan ditugu, bai Asier, bai Amaia, eta horrela bizi izan dugu, hori, naturaltasunez. Eta Asier, zergatik ez duzu zalantzarik izan gure gonbidapena onartzerakoan? Horregatik behar bada? Bai, eta garrantzitsua iruditzen zaidalako ere horrelako plataformetan hitz egitea, gure ahotsa entzutea, ez? Uste dut jendeak askotan ez gaituztela ikusten, ez? Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela jendeak gu ezagutzea eta ikustea. Hemen gaude pertsonak gara eta ahotsa dugu. LGTBIQ+ kolektiboak askotan azpimarratzen du, ez da, letraz letra bidaia bat izaten dela batzutan bizitza hau? Zuk ere horrela sentitzen duzu? Bai, letraz letra eta ere pertsonaz pertsona, ez? Pertsona bakoitzak zerbait ematen dizu eta askotan horrek ere zure burua era berri batean ikustea laguntzen dizu, ez? Eta, bueno, nik ezagutu ditudan pertsonengatik ere asko aldatu dut eta bidaia hori egin ahal izan dut. Gaurko eguna zer da zuretzat? Niretzat erreibindikazio eguna da, baina baita ere ondo pasatzeko eguna, ez? Esateko, bai, hemen gaude eta gauza asko hobetu behar dira, baina ondo gaude, ez? Pozik gaude, garenarekin, eta postasun hori erakutsi nahi diogu jendeari, ez? Erakutsi nahi diogu ez dela ezer txarra eta ondo egin dezakegula. Asier, zure semea horrela hitz egiten entzutea, ondo dagoela entzutea, pozik dagoela entzutea, zuretzat ere arro egoteko zera bat izango da, ez da, arrazoi bat izango da. Bai, gu egia esan inoiz ezkea gehiagik eskatu. Ikusi degulako, bueno, beti eskatzen ginen, juten ginenean ikastola, ez, ze motatako, bueno, harremanak zituen edo ez, hori izan gure kezka. Eta hasieratik harreman gehienak izan ziren neskekin, eta, bueno, ikusten genuen, profil tipikoaren mutila etzala, ez? Futbola zitzaion gustatzen eta bestelakoak, ez? Eta orduan, gure kezka bakarra zen, ondo harremanetan moldatzen baldin bazan, berdin zitzaigun norekin, nola edo zer. Orduan, bueno, pues hori, orain ikustea, ez? 21 urte nortasun handiko tipua da, defendatzen du bere burua pertsona gisa, hori da oso importantea, ez? Guraso batzuentzako, bide oso politia egin degula, eta hori berea da bidea, ez? Berak eraiki behar du falta zaiona. Asier, zure hitz batzuk irakurriko ditugu. Beti esan didate zer nahi zen, nik neuk nor zer nahi zen jakin aurretik. Bai, eta nik uste dut hau jende guztiari gertatzen zaiola, baina guri batez ere. Beti zuk, ni adibidez, estereotipikoa naiz, ez? Ezagun homosexual estereotipikoa, ez? Gauza askotan, behintzat bai.
ez? Eta horregatik askotan, edo ikasgelan, edo kaletik, askotan esaten zizkiaten alako gauzak ez, homosexuala nintzela. Nik jakin gabe, nik 10 urte nituela, nik zer nahi nuen ez nekiela. Eta, bueno, hortik pasa behar gara, eta balez, oraindik. Baina, bai, uste dut, denborarekin zuk zure prozesu hartzen duzula, zeure burua ezagutzeko, besteek zer esaten duten kontuan hartu gabe, eta, bueno. Eta zuk noiz esan zenion zure buruari bai, naiz? Nik 16-17 urte izango nituen. Eta aurretik banekien. Baina nire buruari ez nion esan nahi. Eta, bai, ez ezergatik, ez, baina askotan entzun izan dituen komentarioak edo esan zizkiaten alako gauzak eta nahiz eta niri berdin izan, hor subkonsientean geratzen zaizu batzuetan, ez? Ideia hori txarra dela, edo jendeari gustatuko etzaiola. Orduan, gorde nuen niretzat, eta nire buruari ere nion esaten, eta beldur nintzen esateko, ez? Zerbait gertatuko zelakoan. Eta, bueno, gero, ez ere zer gertatu. Zuk, bazenekiela esan duzu, baina egun batean esango zenuen hori, ez da? Adibidez, gurasoekin, horri buruz hitz egin zenuten lehenbiziko egun hori, gogoan duzue? Bueno, ez esango dizut askotan gertatzen dena da delako, hori, momentu bat hartzen duzula horri buruz hitz egiteko. Nik erabaki nuen enuela hori egin nahi eta enuela egingo. Ez dudalako uste, prentxaurreko bat montatu behar dudanik, nor naizen esateko. Ez, haizu, homosexuala naiz, oso ondo, nire arrebak ez zuen esan behar izan heterosexuala zela, eta nik berdin pentsatzen nuen. Orduan, lehen aldiz hitz egin nuenean, elkarrizketa batean suertatu zelako izan zen, ez dakit, komentatu nuen bikotekidean eukala, bera ere gizonezkoa, eta horrela izan zen, azkenean horrelako elkarrizketekin, baina inoiz ez momentu bat hartuta esateko, aita, ama, homosexuala naiz. Asier, egia da guraso guztiek ez dituztela horrelako gauzak, ez dakit nola esan, naturaltasunez hartzen, normaltasunez hartzen. Claro, igual gure prozesu osoaren ondorioa da bera, ez? Zer nahi, lehen esan dut, guk ez dugu inoiz markatu ezer generoaren inguruan, ez? Orduan, bea eroso zegoen moduan, gu eroso geunden moduan, guk ez genuen behar somatzen genuen, baina guk ez genuen behar jakin bada, ez da, eta baldin bada zer. Guk ikusten genuen ondo bera, ondo ikastoran egon zanean, oain ondo Britainia Handian dagoela, ondo lagunekin delegatua izan zen, esan nahi batzutan hori izan daiteke baztertzeko bide bat, ez? Baina guk ikusten genuen eskolan harremanak zituela. Delegatuak, klaseko delegatua izan da askotan. Ikastolako saltxetan parte hartzen zuen normaltasunez, ondo hartuta. Bueno, pues da genuen, pues jazta, hau da, bidea, ez? Bere bizitza egiten nahi da, eta ez genuen behar jakin. Momentun batean, atea zan, behak dioenez atea zan, jazta, eta ezan egon hori, ez txampainik, ez ezer, zan, bueno, pues jazta. Esan digu, berak behar zuen momentuan esan zuen, eta jazta, ez dago beste konturi.